Gatazka armatuetan egia da lehenengo biktima. Gerra da gaur egun ere boteretsuek herri xumea zapaltzeko erabiltzen duten tresna nagusienetariko bat. Eta gaur egun ere egia segitzen du izaten gerra guztietan erortzen den lehenengo biktima. Goiza honetan aurkeztera goazen ekimenak egia du aldarrikapen eta helburu. Josu Zabala Salegi Basajauni, bere familiari eta bere herriari duela 29 urte lapurtu zioten egia hain zuzen ere. Josuren familiak urte guzti hauetan erakutsi duen kemen horrek eman dituela bere fruituak. Egiaren aldeko sua pizturik mantendu izanak egin du posible Josuren egia gaur inoiz izan duguna baino eskurago izatea. Estatu interesak eragindu urte horietan guztietan instituzio publikoek gidatu behar zuten benetako ikerketak aurrera egin ez izana. Estatu interesak bultzatuta eraiki zuten Josuren gorpua agertu zen egunean bertan suizidioaren bertsio ofiziala. Eta estatu interesak bultzatuta 29 urte hauetan ez dute ahalegin seriorik egin bertsio ofizial horrek dituen ageriko itzalak eta arrakalak argitzeko. Gaur aurkezten duguna ekimen herritar bat da, herritik herrira sortua. Gure buruaren mendiogun egitekoa, instituzioak egin gabe utzi duten lana aurrera eramatea da. Josuren egia ilunpetik argira ateratzeko lanari ekitea da. Finean, ikerketa lerro oso bat ireki dugu, gure esku dagoen guztia egiteko, Josuren desagerpena eta heriotzaren atzean dagoen benetako egia azaleratzeko asmoarekin. Herritik sortu dira eta sortuko dira ikerketan aurrera egitea ahalbidetuko duten informazio berriak. Eta herritik jasoko dugu sostenguak eginen du posible ikerketarako behar diren baliabideak eskuratzea. Ilunpetik ergira ekimena, egiaren aldeko ekimena izatearekin batera, oroimen ariketa herritarra ere izanen da. Josuren egia argitara ekartzarekin batera, Josuren egia kontatu eta lau haizetara zabaldu eginen dugu. Josuren egiaren bilaketa prozesua kontatu eginen dugu. Gure herriaren memoriaren ondarian jasoak geratu dadin. Pako Aristik idatziko duen liburua eta Aitor Karasatorrek zuzenduta dagoeneko lantzen ari den Basajaun egiaren bila dokumentala izanen dira horretarako bitartekoak.